erabili zena nerea da. Egia esan Zumarrakoa naizela. Loain Legazpin bizi naizela, ni Gipuzkoako parketxe sarean lan egiten dut, Aizkorriaren Naturparkeko interpretazio zentroan. Eta gaur ba nirekin pasoko dituzue pare bat ordu, bai? Ibilaldi hau da sartuta ondarearen Europako jardunalduetan, azkenen Europan zehar antolatzen dien hainbat jardueren barne dau. Gainea, olako liburuzka potolo bat publikatzen da, eta bueno, barri askotan olako gauzak antolatzen dira, pixkat ondarea esagutzeko, ondare hitza da patrimonio. Patrimonio hitza oso oso zabala da, izan daiteke patrimonio kulturala edo naturala ere. Eta ba, horri helduta, ba, biak lantzen edo biak uztartzen ze azkenen elkarrekin doazte. Saiatuko naiz pixkat goiza arinan pasatzen. Eta lehenengo gauza ingo deguna izango da paisaian fijatzea, bai? Ze askotan paisaia kulturala hitza erabiltzen da gaur egun asko, eta oso orokorra da, baina oso erresa ulertzeko, bai? Paisaian fijatzen bali magea, ze elementu ditugu? Ze ikusten da paisaian? Zer daude? Pinua gehienak, bai, hemen bai. Mendipuntak? Ilargia. Ize bolilla, bai? Zelaiak eta zelaien ondoan? Baserriak, bai. Azkenen paisaia kulturala esaten denean, hori nahi da esan, paisaia ez da inoiz ere naturala bakarrik. Azkenen gizakiaren eskua edo gizakiaren lana paisaian barneratuta dago. Pentsatu behar dugu, garai arte, orain dela 3500 urte, gizakiare abeltzaina izaten hasi zen, bai, animali batzuk etxekotu egiten zituen gorde eta hasi. Orduan horretako ere, ba, zelaia behar zituen. Orduan ja hasi zen zuhaitzak mosten, bai. Hortikan aurrea bardiaroan egurraren erabilera eta bueno, ba, oso oso zabaldu izan zen. Aurreko etorri nintzen, bueno, 3-4 alditan etorri naiz ta fijatu gabe neon, baina hemendikan bertatik ikusten duzu horko zuhaitz hori? Erraldoi hori? Bai, forma arraro aukezta. Bueno, ba, hori da aritz lepatu bat. Bai, horren inguruan gero lizarriturrin hitz egingo dugu, baina azkenen izan ziren zuhaitzak lantzeko modu bat, bai? Zuhaitzetatik egurra ateratzeko modu bat, bai? Orduan erdi aroan egurra ezinbestekoa zen, bai? Gaur egun neguan iristen gatzea eta ematen du botoiari eta kalefazioa pizten da, ezta? Bueno, ba, egurra behar zen, sua egiteko, sukaldatzeko, etxeak eraikitzeko, lizak, itxasontzik, bai, orduan oso oso material preziatua zen. Eta hor bat, eta bidean zehar baten bat badaukegu, horko atzeko mantxa hortan ikustet ere pagok izango diela, baino aritza oso oso gutxi gelditzen zaigu, aritza basoa bezala gutxiago, bai. Adierazgarria edo da bien arteko basoen diferentzia, ez? Pagoaren hostoak oso perpendikularra jartzen die, bai? Behin hasten dienean hostoak oso askar ematen ditu eta pagadieren basoa normalen oso garbia izaten da. Guk orbela esaten dugu, ba hori manta amarroi hori osatzen dela, baina berez basoa oso garbia da. Ze pagadian 1/2aren eguzki bakarri pasatzen da beko mailetara, bai? Aritzaren kasuak hostoak berak adoazte. Orduan normalean ariztiek izaten die basasiz eta osatutako eta beste zuhaitz batzukin ere akompainatzea erresago izaten da. Ikusten da eta fijau zaizte pixkat arroka griso hortan. Bale, ze gero paisaia kastikoaren inguruan ere hitz egingo dugu. Thank you.
hemen daukute pinu intsignisen landaketa bat. Landaketa bat egiten danean, normalen, normalen. Bertako baso bat bezala ikusten dugunean, zuhaitzak horrela ordenatuta daude? Ez. Denak adin berdina dauki hemen bezala? Ez, nabarmenki ikusten da noiz dan landatutako baso bat edo noiz dan naturala. Gainea, hau, bueno, nahiko sikine egoten da, baino garbitu izaten da, ba, gero makinaria sartzen danean, ba, errexagoa izateko. Ezin da baso bat utzi garbitu gabe, 30 bat urte, eta gero june eta pinudia moztu. Osea, azkenean, ezin gozan gero makinaria sartu. Ikusten da zuen bezala gainea, tarteka pagoren bat baditu ja. Ziklogenesis hortatik egur asko moztu intzan, eta giesan zerrategiak egurra lantzen dan leku horietan, ja egurra soberan gelditu zan. Eta ja bertatik urte horietatik atzea, pinuaren egurraren prezioa ba, gutxinak gutxitzen edo junda. Eta are gehiago, ba, orain dela 5 bat urte, ba, banda marroi gaixotasun hori sartu zenetik. Zuhaitzari, pinuari gaixotasuna sartzen bali mazaio, moztu inbar due. Bai, naiz eta azie ez egon. Orduan, ba, bueno, ba, ekonomikoaki galbera asko egon da, ba, diru asko galdu egin da. Pixka bat hasierara junez, ba, gaur egun, pinua landatzea, ez da ondo ikusita, eta gainera, ba, pixka bat lurren jabeak haidia aztertzen zer landatu, hau bai, zer landatu aldan pinuaren, pinu horren ordez. Pixkanaka idie horrelako ereduak aztertzen, beste lekuetan ere aplikatzeko, bai? Orduan bagoaz pixkanaka, beste gauza bada baita, eta lehen esan dizudana, pinudiak oso gaizkiak ikusiak ditugu eta nahi dezuten guztia, baino baso autoktono bat lortzeko, bertako baso bat azteko, hobea da, pinudi hortan pinu batzuk moztea eta pixkat argia sartzen ustea eta pixkanaka bertako basoa etorriko da. Baino beste pinuen babesean. Bale? Pinudi guztia mozte malimadeo, lurra mugituko zaigu, zuhaitz txikiak daudenak babes gabe gelditzen die eta lehortu eguzkiak kalte egiten die edo izotzak ere. Orduan, transformaziorako ere pinudiak ez die hain gaiztoak. Bai. Eta pixaba niretzako garrantzitsuna dana, ez? Garai batean landatzen hasi zienean beharrezkoa zan bide hori hartzea. Ze bestela segurazki baserri asko bueno, ba bertan bera geldituko ziren.